Egunero aritzen gara mezuak jaso, mezuak bidali, argazkia jaso, argazkia bidali, baina erne argazkiekin, interneten milaka argazki dabiltza bueltaka, eta kosta egiten da igartzea argazkia benetakoa den edo manipulatua izan den. Argazki faltsuak identifikatzen lagunduko dizugu. Kontua da alderantzizko bilaketa bat egitea Googleen. Ordenagailu edo mugikor bitartez egin ezakegu. Ordenagailuan egiten balin badugu, bilatu irudi bitartez edo buskar por imagen aukera hautatu behar dugu. Mugikorrean ikusi nahi balin badugu argazki faltsua ben ala ez, jarri atz argazkiaren gainean eta mantendu hor. Aukera hau azalduko zaigu. Google Lensekin bilatu edo buskar con Google Lens. Berehala ikusi ahal izango dugu interneten argazki berdinik baote dagoen. Eta jatorrizko argazkia nolakoa den ikusi ahal izango dugu eta manipulatua izan den jakin. Interneteko argazki bat faltsua den jakiteko beste metodo bat ere badago, bilatzaile berezi bat. Webgune honetara igo argazkia edo bestela egin bilaketa argazkiaren URL-arekin. Beraz badakizue, erne sareetako argazkiekin, asko eta asko faltsuak dirata.